Ilargi maite. Gaueko iluntasunarekin bat azaleratu ziren beldurrak. Ia da. Argi apurrik bada. Ilargiak toki bat bilatu nahian diharduelako hiri honetako bihotz bakartiak babestu asmoz. Zeruan ezkutatzen diren ulertezinak ekarri zizkidan gogora uneak. Ilargia behatuz, begi goibelbi topatu nituen irisu. Eta etzen hitzik, saminak betetzen zuten nonbait bere gorpua. Hala ere, argi eman nahian irtetzen da gauero. Maitea, ez alzenekien. Iluntasunak eskutik helduta dakar argi printza. Datorren gixean urrutiratzen da baina oroitzapenarekin jolasean. Horri izango nauzu topatu nahi nauzunero, itzuliko naiz, dio. Hodeiak azaldu ziren gure paradisuan. Hodei madarikatuak. Eta elkarren gandik urrutiratu gintuzten harimagabeko grisei. Harimagabekoak. Geure artean sartu ziren. Baimenik eskatu gabe geure artean sartu ziren. Jakin bagenekien elkar pentsatzen genuen uneak bazirela naiz eta ez ikusi. Ez sentitu. Harrezkero. Harrezkero bizitzaren obra honetan antzezten dihardut ulertezina zaidan egoera. Barruan ditut esangabeak. Oldarra naiz. Baina orduan ilargiak zera aitortu dit. Inoiz ihes egingo dut zure besoetara. Ulertezinak diren hitzak, sentitutako ekintzetan bihur daitezen.